Azken aldean hasi zait futbola gustatzen. Igual herriko klubean apuntatzen naiz. Ez, hori ez da zure lana. Hori mutilen gauza dira. Tori, hau bai da zure lana. Joan garbitzea. Oso ondo, horrela gustatzen zait. Kaixo, aldaiztezu jolastu futbolera. Ez, hau mutilen gauza da. Joan garbitzera. Venga, agur. Vale, markatu. Futbolera jolastu saiatu da, neska izan. Bueno, berdin du, orain segituko dugu jolastu. Kaixo, zuzea futbol entrenatzailea, ez? Bai, ni naiz. Ala ez zuen ekipoan sartu. Ez, seguro oso txarra zerala. Ez, asko entrenatzen aritu naiz. Ez dit importan eskafera. Ondo zaude? Laguntza, ezin du bideo. Beste pertsona bat behar dugu. Gau baina lanpila. Lasai, nik egin dezaket. Ez zuen. Zergatik, asko entrenatu dut. Bale, ondo da. Venga, segui jolastera. Venga. Ez duen espero. Dios, ze ona den. Hori, zure premioa. Trofeoa, lehenengo neska. Zuretaz oso harro nago. Ez nuen pentsatzen hau lortuko zenuela. Neskak ere kirola egin aldute. Ez gutxietxi neskei, onak dira kilorean ere. Ez da matxistak, dena berdina gara. Bakoitzak nahi dut kirola egin dezake.